Kaixo, zer modu zaudete? Programa telebista honetan Jon, Aritz, Naroa eta ni gara. Kaixo, gure telebista programa kirol berria deitzen da. Espero dugu gustatzen. Kaixo denoi, ni Naroa naiz eta esplikatuko dizuet zer den futbola sobre ruedas. Orain arauak futbolaren berdinak baina ruedarekin. Orain zergatik gustatzen zait kirol hau? Zela velozidadearekin gozatzen duzu, baloiarekin jolastea oso divertigarria da eta agur ondo pasa. Kaixo, ni Aritz naiz eta orain egingo dut yoga eskalatzen. Lehenengo da arranoa dela hau. Bigarrena da aulkia. Hirugarrena da pinudia. Eta orain da relax. Dela horrela. Eta agur. Bale, hau da kanpua jolasa. Eta dago bi aia. Hori eta hori. Separatzen du linea txuria bat eta beste bat. Horrela. Eta behar dugu datu hor, pero piernarekin. Eta jotzen dut eta dago horarian, da oso ongi. Eta iguala hemen. Hau da jolasa. Kaixo lagunok, nire jolasa deitzen da pilota guzti. Eta arauak dira. Eskuarekin bota behar duzu. Eta busti behar duzu urarekin edo margoarekin. Eta nola jolasten da erakutsiko dizut. Busti behar duzu eta paretara eman. Eta gero, zenbakiaren gertu dagoena, irabazten du. Jolastera goaz. Orain botako dut. Ez. Beste bat. Jasta, irabazi dut. Ados ateratzen zaizue, agur! Etorri nire dendara, fruta oso ona daukat, fruta gozoa eta saboretsua. Etorri. Leo, janaria, osasuna. Onena zure txakurrarako, oraintxe bertan dendan. Batekin, hau txaketarekin. Zerero egiten du, Orain hotz asko egiten du,
Kaixo, ni txiki naiz, urte bat daukat. Oso alaia naiz. Nire kaparazoia berdea da. Eta dortoka bat naiz. Bazen behin, dortoka txiki bat. Bere urtebetetzea zela. Eta bere lagunei karta bat mandatu zituen. Eta bere lagunak etorri ziren. Kaixo txiki, hau nire oparia da, zuretzat. Eskerrik asko. Kaixo txiki, hau nire oparia da, zuretzat da. Eskerrik asko. Kaixo txiki, hau nire oparia da, zuretzako da. Eskerrik asko. Kua. Kaixo txiki, hau nire oparia da, zuretzako da. Eskerrik asko, delfintxo. Kaixo txiki, hau nire oparia da, zuretzako. Eskerrik asko, denoi. Oie, baina, olagarro raro falta da. Bai, egia da. Guazen bilatzera. La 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 la. Eta bilatzera joan ziren. Tok, tok, tok. Kaixo lagunak. Zerratik ez zara etorri nire festara? Eske gaixorin negoen. Bueno, nola gaixori zaude, hemen geratuko gara. Ake bai lagunak? Bai! Eta jolastera joan ziren denok. Jolastera. Agur! Kaixo, ni naiz Jon eta daukat gauza bat hitz egin behar dut. Kalean munduarenak ez daudela bakarrik, daudela okupatutak animaliarekin. Begira. Eta animaliak hauek dira. Azeria, basurdea, oreinak eta beste animaliak. Agur! Gaur egongo da txakurren festa, lergan hemen. Arratsaldean. Egongo dira gauza asko. Dantzak, malabareak, saltoak, modak eta askoz gehiago. Etorri nahi duzu ikusi. Polit. Esan didate, zuek jakin nahi duzuela zer den futbola ruedarekin. Bueno, futbolaren erregelak, baina patinekin. Eta... datu importantea.
Patinekin habilitatea bestela loriko zara eta errepasatzen dugu futbolaren erregala batzuk. Aria, adibidez, aria, corner, gol eta poste. Ulertu duzue? Bueno, agur! Ez daukazu argia, ni daukat soluzioa. Kolorez aldatzen da. Txuria gelditzen da. Erosi ja. Egozin ondoren laguntzen dit nire ama eta nire aita garbitzen plaka. Eta egiten dugu nitroglenekin, begira. Eskerrik asko, Nitroglen. Da onena zuetzakurrarako. Oso fuerte eta sendoa jartzeko eta askoz gehiago. Asko maite diot. Kaixo denoi, ni Naroa naiz, eta hau da... Eneko. Ze kirolak egiten duzu, Eneko? Futbol eta diztaketa. Egin duzu kirola bat ateratzen dena programan. Bai. Zein. Futbol gurpilekin. Eta gustatu zaizu, ez zaizu gustatu... Bai gustatu zait. Zergatik gustatu zaizu? Mezklatzen direla futbola gustatzen zaidela asko eta ere diztaketa. Irabazi zenuen, galdu zenuen, zer? Galdu nuen. Bale. Zenbat puntu? 11-8. Bale. Beste kirola bat egin duzu... Bai, futbol tenisa. Norekin? Nire aitarekin. Nor irabazi zuen? Biok. Hala biok. Bate? Bai. Bale. Eta... Zerbait gehiago? Ez. Agur. Gustatu zaizu? Bai. Bale. Eskerrik asko. Denoi eta agur. Agur. Kikura bikura lakirikon, xikula bikula unkalapon. Kikura bikula, lakirikon, xikula bikula, unkalapon. Agur! Kikura bikura lakirikon, xikula bikula unkalapon. Kikura bikura, lakirikon, xikura bikura, unkalapon. Kaixo lagunak, gaur ekartzen dizuet ipuin bat.
Hau bai, arraroa. Bazein ben, dinosaurio bat. Gustatzen zitzaiola. Superheroiak, piratak eta koheteak. Eta denetarik. Egun batean ideia bat zuen. Esan zuen, joango naiz etxetik. Bai, joango naiz. Eta esan zuen, guazen ba, joango naiz leku askotara. Ja egon naiz leku guztietan, baina esan didate arraroa naizela. Jadaki zergatik. Zela, ni bezalakoa, bakarrik dago bat mundu osoan. Agur! Agur eta kirola egin. Espero dugu gustoko izana eta agur!